said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. Like resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well you said that... Kaixo, zirkuituak egin ditugu gelen, eta espero dugu gustatzea. Guk material hauek erabili ditugu. Pila petaka, etengailua, bombilla eta kobrezkoaria. Guk egin dugu lehenengoz, jarri dugu kobrezkoarin azala kendu eta kobrezkoari ezaipeatu, pila petakan burniei. Eta gero, hemen jutean kable hau dago moztuta erditik, da bi tornillo askatu genitun, da jarri genuen hemen bi tornillo dare azpin, da bi tornilloetan girauta. Hemen jutean kable hau jutean pila, bombillea eta gero hemen jutean ere bai bombilla. Zeine badet. Agur! Gehienak kosta zaiguna etengailuen zan, baina azkenean lortu du. Hau izan da gure zirkitua. Orain gurea. Guk gauza horiek erabilitzen du. Pila petaka bat, bi kobrezkoaria, etengailu bat eta bombilla bat. Guk indeu pila petakan, zeatan, burnitan kobrezkoari jarri, gero bat etengailua jutea eta bestea bombillaren ipudia. Hemen azpitik bi tornillotan jarritu hemen ikusteien bi kobrezkoarik eta orduan hau ikutzeunen eta hau zeunen piztutea. Bat. Bi. Hiru. Gure pila petaka, hiru kobrezkoari, etengailue eta bombilla. Eta gainaz lijatuta gurreu. Eta gehienak kostatu zaiguna da etengailue jartzea. Zerien, azpien sartze genu, baina beti piztuta egote zen bombille. Eta orain bombille piztuko dugu. Tatxan! Ikusi zeona! Eta gure resultatuek hau iteu.
Zein Maria Jose moztu,